Euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta euskaltzain izateari dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko ditudala neure hitza ematen dut. Eskerrik asko Suárez Castillo. Hala izan bedi. Segidan, Castillo Suárez euskaltzainak euskaltzaindiaren ezaugarriak jasoko ditu eta diplomak hauxe dio. Euskaltzaindiak Castillo Suárez García euskaltzainak euskararen alde orain arte egin dituen lanen esker erakutsiz eta gerokoen pizgarri lankidetzat hartu du. Altsasun 2023ko uztailaren batean. Agiria. Domina. Eta baita ere, ia lortzen dugu,